A letra egiterakoan batzuetan, hau kurba beste zentzu honetan egiten dugu. Ez egin era honetan. Hemen punta atera behar dugu. Hau ez. Q haren petalo berdina egin, eta beheraino hurrengo gidalerrora arte luzatu makila. Haren petala berdina eta makila luzatu beheraino. Letra italikoak jarraia izan behar du. Trazu bakarrean egin. Baina hasiera batean praktikatzeko egin daitzakezu bi trazutan hor geratu eta bigarren trazua egin beste mugimendu batean. D letraren makila bi eratan egin daiteke. Zuzen edo goian kurba bat duela. Lehen da bizi petaloa eta ondoren makila egingo dugu irtera bat. Eta bigarren moduko makila egiteko lehenengo trazuarekin petaloa, bigarrenean makila eta irterarekin. G letra egiteko hiru trazu egingo ditugu. Lehenengoa petaloa, bigarrena makila berantz, eta hirugarrenean punta honetetik lotuko dugu beste berako trazuarekin. A bezalako petaloa, berako makila apur bat kurba duna, eta petaloaren punta honetatik beste honekin lotu. Batzuetan kurba hau egiterakoan handiegia egiten dugu. Hau ez da kurba hau egokia. Eta beste batzuetan gertatzaigu hau ere oso angeluduna izatea, hau ere ez. Letra bakoitza praktikatzerakoan idatzi ezazu lerro oso bat. A letra egiterakoan petaloa zentzu honetan egiten badugu, oraingoan hasi beharko dugu hemen eta triangelu petalo forma hori beste zentzuen egingo. Bere makila bi eratan egin daiteke. Bata, hola, zuzen, edo hasierako kurba horrekin. P letra egiteko, hasteko buztantxo txiki hori egin ezazue. Eta ondoren, hemendik hasita, giratutako petaloa. Saiatu, trazu hau ez kurba honekin egiten, baizik eta beste honetan egin dugun bezala, giratu haua. Hemen gertatu zait, hola kurba arraro bat, O, C eta L ez dira borobilak, obalatua dira. Lehenengo kurba egiterakoan egin kurba nahiko zabala eta amaierako irtera hori gantxo bat, kako bat izango balitz bezala. Goian hasi, kurba irekia, gako duna, bigarren trazua. C letra egiteko oren kasuan bezala, goian hasi eta gako batekin amaitu, gora bueltatu eta hor amaitzen dugu. Goian hasten gara, kurba ireki bat eta gatko bat. Gora goaz berriz eta amaitzen dugu. Egiteko, oren kasuan bezala, goian hasi, gako batekin amaitu, berriz gora eta kurba hori itxi hau. Goian hasi, kurba irekia, gakoa, gora joan eta itxi. Saiatu hau ez egiten. Hau da, hemen egin dudana da goian hasi, gako duna, eta gero kurba hau beragi eraman dut. Hau ez egin.
I egingo dugu hola, eta gero, tak. J makila bat eta B-eko kurbatxo bat. J egiteko, goitik beheraino eta gero kurbatxo bat. L egin dezakegu goiko kurba honekin edo zuzen eginda. Goiko kurba egiterakoan hasiko gara goiko lerro honetan, gida lerroan, eta bestela hiru laurden. T eta F trazu vertikala gurutzatzen duten beste trazu horizontal bat daukagu. Trazu horizontal hori egin ezazu eskerreko aldean motza laburragoa eta luzatu eskubialdekoa. T ez da hemen hasten, Ez egin hau. T laburra da, eskerreko partea laburra eta eskuinekoa luzea. Irteera. Feren kasuan ere, trazu vertikala ebakitzen duen trazu horizontala egiteko, ezkerreko partean egin laburragoa, luzatu hemen eskuiko partean, egin hemen handiagoa. Hemen dauzkagu begira gidalerroaren puntuak. Orduan, F bai hartzen du goiko puntatik beheraino. Eta hemen, kasu honetan, bigarren puntuan hori. Orduan, hemen sortuko dira behi eta mendixka duten letrak. Hemen hasiko gara. Hemen hasi. Kurbatxo bat egin. Gogoratu kurba hau egitea nahiko kanporanzko kurba, petalo egin duk bezala. Ez egin hemen hasiko bagina bezala eta hemen hola, ez? Ez. Hau ez egin. Hasi, jeetxi, kurba batekin egin, eta irten. U letra egiteko N-ren berdina da, baina giratua. R egiteko ere mendixka bat daukagu. Hasten gara hemen, jetxi eta guruz. Hasi, berantz, mendixka. H makila egin dezakegu, edo zuzena, eta gero mendixka hemen, edo hemen kurba batekin, eta gero mendixka egin. Makila eta mendixka egin. Kurba duen makila eta mendixka. Hemen egin dut, ez den zait pixkat kurba arraro batekin. Hau ez egin. Saiatu beti, haren petaloaren antzeko kurba hori egiten. Y-koa egiteko, U egin dugun zela, mendixka beheruntz, eta beherako makila, hau bai beti kurba egin dugu. Ez dugu egingo zuzena. K letra, bi trazu edo mugimenduetan egingo dugu. Lehenengo goitik berako makila, eta bigarrenik zeharkako kurba biek. Eta goitik berako makila egin dezakegu zuzen, edo kurba batekin, eta trazua zeharkakoa egin dezakegu era honetan, edo hemen laso batekin. Goitik berako makila, eta ondoren zeharkako trazua. Goitik berako makila izan daiteke ere kurba duna, eta hemen trazua, makila goitik berakoa zuzena,
Eta hemen lazo bat joan praktikatzen era ezberdinetako kak. Hau trazu bakarrean nengo ditugu. VA eta V bikoitza. Eta V bikoitza egiteko, saiatuko gara beti bi espazio hauek berdinak izaten. Isa letra bi trazurekin egingo dugu. Lehena goitik ezkerretik behera, bigarrena goitik eskuinetik behera. Hasiko gara kako batekin, irtengo gara kakoarekin, eta eskuinetik ezkerrerakoa beste horretan. Z letra berez, trazo bakar batekin egingo dugu. Baina horretarako mugitu behar dugu asko idazluma. Errezago egingo dugu bestela, lehenengo trazu hau egin, biratu pixkat idazluma berakoa eta berriz biratuta beste zentzunetan. Zeta idazteko trazu bakar batera egiko dugu. Letra italikoa trazu bakarrean egiten da, baina ikasten ari garen honetan, trazu bakoitzaren ostean geldiune bat egin dezakezu.